Ni miren hartitzen haz, da ikastola hasi negoen nire etxean. Arratsaldeon honetara, gaur 50 ospakizunen urteurrenaren hasiera ekitaldia da hau, hain zuzen ere. Gure historiari tartea, gure historia errepasatzeko eguna, azken finean gu gara ikastola zerran, zergaitik gauzen hemen. Horregatik, importantea esan guretak, gure arbasoen oroigarri, sortzea egitea ikastolan guztien lana eskertzeko. Eta horregatik hain zuzen ere erabaki dugu Gernikako Arbolaren kimu hau landatzea hemen gure ikastolan. Esan bezala, Bizkaiko Batzarnagusiko presidentalez, Gernikako urtean izaterako zalea, izan ere, udalak utzi irakurtzen eban, ikasle hauetatik pasatu egin direla, esparruari eta oso desberdinetan erreferentea diren gizon eta emakume euskaldunak. Honetan zehar, gure ikastolako 50. urteurrena ospatzeko ekintza desberdinak antolatu ditugu. Asteko egun bakoitzean, pedagogian, kulturan,
kirolean eta festan murgilduko gara. Baina aurrenekoz, ospakizun guztiekin hasi aurretik, gure arteko hitzordu edo zita hau antolatzea beharrezkoa iruditu zaigu. Gure ikastolaren historia pertsona askoren historiarekin idatzia izan da. Gaurkoan, errepasotxoa egiteko, pertsona horien arteko lagin txiki bat ekartzea otu zaigu. Egia esateko ez ginen gai momentu hartan konturatzeko ze momentua ziren. Orduan gu bakarrik arriskatzen denuna zen gure burua. Zabineugak emondako tokadiskosa, beti martxan, batez be hasieran eta euskal kantakin, tope. Baina momentu horretan oso importantea zen gure artean zegoen harremana. Eta posi, dano, Elkarlanean, hori da egiten bat. Ezeran, bai, ez da duzu. Eskerrik asko, Eskerrik asko, Marikarmen. Helburu pedagogikoa nagusia umeak euskalduntzea zen. Gotxito, kreditu bat behar dugu. Gotxito, izango. Kreditu puente, koike batzuk konditu. Kusira batzutan ez dugu. Kreditu puente bat eta zerbait gauzitorriko zatzuen dibue bat. Ezagide hau edo behar. Kreditu puente. Ikusten dibue. Hau egingo nuke marrazki batekin. Emozioiek identifikatzen eta ulertzen. Bere aurpegiak ikusten, edo marrazkiak, egual irtengo zizua zerrea. Edo tristeza den momentu baten, ez saiatu animatzen beste norbait. Orduan, emozioak erabiltza da, depende ze emozioa daukazuen, arriskutua. Besten emozioak erabili daitezkela onerako emoziotasun hori erabiltzen, lortu nahi duen zerbaitetarako animatzen, egin dezakezu, Herriko kaletan, sarritan, galdu izan
Eta Zornozako Andra Mari ikastola ospakizun eta murgilduta dabil eta ez tarritzekoa 50. urteurrena ospatzen ari dira eta. Hurrengo astelenean hasiko dira ekitaldiak eta musika, kirola eta pedagogia izango dira nagusi astean zehar. Egun handia larun batean izango dute eta herritar guztia deitu dituzte txupinazio ere botako dute eta goizean Andra Mari ikasle izandako aurpegi ezagunenak ikusi dira. Besteak beste, Eneko Atxa sokaldaria, Mikel Urdangari abeslaria eta Xabi Etxeita futbolaria. Begiak harin joango da. Itzi begiak bukatuko da. Baina zuten aurkitu bere seme alabak nora eraman. Gobernua horrela erabakita, Euskal Herrian ez baitzegoen euskeraz ikasteko aukerarik. Euskara, herriko beste hezkuntza zentroetara zabaldu zenean, proiektua bizirik mantentzen jarraitu zutenei ere bihotzez eskerrik asko. Izan zirenoi, gaur garenoi. Eta izango direnoi eskerrik asko eta zorionak. Gora eta aurrera beti, Euskal Herria eta euskera. Gora ikastola!
Badakizu, zure etxean hasi izan eskola txiki hori gaur egun dekozela 400 ikasletik gora. 400etik gora. Jesus! Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argi.